nire denporan, nigo gogoan daukat horre etxe gehienak, horko etxe gehienak 100 urte deko, orduan danak ezetu dodaz. Gehiago gero, prolongación de la Gran Vía, deitzen zan, eta hori da, Gran Biko plaza eliptikatik goruz doana, hori bai ikusi doteiten. Moyuatik, Corazeneraino, bai. Hori da prolongación de la Gran Vía. Etxe batzuk egon ziren, baina hori estraunza eta hori barrize da. Zuek esan duen urtetan? Ez genduen urteten, bai. Guretzako urtetea zango zan, Parque de Doña Casilda. Prolongación de la Gran Vía, esango zan... Ja, urrin. Guretzako larregi. Eta Arriaga Zazpikaietara eta holan? Hori joaten ginen, lagunek ikugen duzen, eta taldekoak, kolegiziokoak, eta hartu mona beti ukidugu Zazpikaletan ondo, beti ambiente politxegoan. Hori bazan, zeuen ingurua? Hori bai, San Nikolas bai,